Ongi etorri beste bideo batera. Gore amaira artistiko bat, plato fanaiena non zuriek berdinketa lortu egin behar duen. Nahiko posizio despreuta dago zuria. Zergatik, zepipioiak koratu behar duelako horrengoan, eta gazteluak ez daka mugimendurik hori saiasteko. Beraz, lehenengo mugimendua erratza da. Ia de hiru jake. Beltzak soilik egin dezakena da, afila hori jan. Gaztelua de zazpita jake, ematen du erraz lortu behar duela berdinketa zuriak. Horrengoan zezuta bera jun. Baina gaztelua ebi eta gero, orain ezin da gaztelua zezazpijolas kokatu, afila F4 jake, eta gazteluak galduko luke zuria. Beraz, erregea ebi eta gero, beste jake eman behar du zuriak. Noski, debira juten baldin bada gazteluak, jake, eta horrela jarretuko genuke denbora osoan. Beraz, mugimendu bakarra, errege F2 da. Errege F3 ezin da izan, ze gaztelua bat, eta ja lehenengo hieran gaude. Koroazioa saiestuz. Eaz, errege F2. Eta gero, urrengo mugimenduan koroazioa saiesteko, gaztelua zezazpi da. Baina, ze gertatzen da alfila F4 eta gero? Hake. Orain, magiator. Erregea, H bat. Dama koratzen baldin badu, noski, gazteluak jango luke dama, eta hau berdinduta dago. Ja, ze gertatzen da gaztelua jaten baldin bada? Hau. Horre egiteta da. Eskerrik asko ere egoteagatik eta beste bideo batera arte.